Kaixo kazetaguneko lagunak ongi etorri gure kanalera. Gaur Gemini-ri buruz hitz egingo dugu. Sakelako adimen artifizialeko laguntzailea. Ikus ezagun zertan lagun diezagukeen gure egunerokoan. Gemini adimen artifizialeko plataforma berritzaile bat da, Google DeepMindek garatua. Hizkuntza eredu aurreratua, edukia sortu, datuak aztertu eta laguntza teknikoarekin konbinatzen ditu. Hitz gutxitan esan da, laguntzaile pertsonal digital bat edukitza bezalakoa da. Ordenagailuan zein gure mugikorrean erabili dezakegu. Ordenagailutik sartzeko gemini.google.com idatzi besterik ez dugu egin behar, eta erabiltzeko prest egongo litzateke. Telefono mugikorrean berriz aplikazioa deskargatu behar dugu. Horretarako App Storean sartu eta Gemini bilatuko dugu. Instalatzeko botoiari eman eta segituan izango dugu instalatuta. Orain, ikus dezagun zertan lagun diezagukeen adimen artifizial honek gure egunerokoan. Gemini-ri esker gure lan produktibitatea hobetu dezakegu. Izan ere, posta profesionalak idatz ditzakegu, txostenak edo laburpenak sortu, kudeaketa kronogramak sortu. Nik enpresako langileentzat mezu bat idazteko eskatuko diot, laizter egingo den urteko bilerara gonbidatuz. Ikasketekin ere lagun diezaguke, matematika, zientzia edo hizkuntzen inguruko zalantza konplexuak argitzen. Baita sormen lanetan ere, edukia sortuz, hala nola gidoiak, sare sozialetarako ideiak, musika, eta nola ez eguneroko arazoak konpontzeko, hala nola bidaiak edo jarduerak planifikatzeko, errezetak sortzeko, ariketa taulak planifikatzeko. Baina zalantzarik gabe adimen artifizial honen berritasuna Gemini Live da. Beheko botoi honetan sakatuz Gemini-rekin elkarrizketa normal bat izan dezakegu. Baita elkarrizketa eten ere, datuak aldatzeko edo beste informazio bat eskatzeko. Proba dezagun, oraindik Gemini-k ez dauka euskaraz hitz egiteko ahalmena. Beraz, proba erdaraz egingo dugu. Quiero hacer un cambio en mi habitación sin gastar mucho dinero. Claro que sí. Hay muchas maneras de darle un cambio a tu habitación sin gastar mucho dinero. Una idea es empezar por las paredes. ¿Qué te parece pintar una pared de acento con un color diferente? Eta hau da dena gaurkoz, orain zure txanda da probatzeko. Bideo hau gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko duten batea eta bideo tutorial gehiagorako gure kanalean harpidetzea. Hurrengora arte!